Egun batean ate bat hegan egiten zegoen. Eta 4 tablare surfekin topatu zen. Surf tabla gainean arrantzale bat zegoen. Arrantzatutakoen arraina 8 forma du. Errela bi zenbatiko atea 4 zenbakie surf tabla eta 8 zenbakia arraina daude. Beraz, 2 bider 8 da. Egun batean zizne bat laku batean zegoen. Lakun batean gero zuge bat ez na zuen zizneari zuk nire janaria zara. Eta borrokatzen hasi zuen eta lehoia esan zion zugea. Eta zizneari esan zion ez borrokatzeko. Beraz, 2 bider 8 dira. Egun batean ahate bat zegoen itsasoan. Limoi bat zegoen. Limoi 6 formarekin. Topatu zen kale argi batekin. Orain badakizue 2 bider 6 12 dela. Egun batean mutiko tolestuta 7 formarekin surf 4 formarekin. Nero mutiko 7 formarekin ikusi zuen harresia bat eta gero mutiko 7 formarekin salto egin gainetik pasatu zen. Eta ate handia ikusi zuen eta hartu zuen. Horrela dakigu 2 bider 7 14 dela. Egun batean Zirne biaren forma basora lakute joan zen. Gero arrain batekin 8 forma aurkitu zen. Eta limoi bat zuaitzetik jauzi zen. Eta limoiak 6 forma du. Eta basoan mendi bat zegoen. Eta bandera bataren forma du. 2 bider 8 16. Biderketa hau 2 bider 9 da. Ahatea uretan zegoen. Arrautza aurpegiarekin aurkitu zuen. Arrautza aurpegia ogia botatzen zegoen. Arrautz bat uretatik salto egin zuen eta zuhaitz batekin jo egin zuen. Eta orain jadakigu 2 bider 9 dela. Egun batean zizne bat Basamortuan joan zen. Basamortuan bandera bat eta baloi bat zegoen. Beste zein zizne bat joan zen eta ziznea beste baloi bat eraman zuen. Eta baloiekin jolertu ziren eta biak biren forma ziren.